Ze epokatan egoten zinen, Txabolan, Gorbean? Ba, gu bigute ino maitzen ele motan, ardikaz, da, ba, gero, agustu arte, haintxe, bueno, gero, bai egon, bai, ordu arte, ardik ez ne batu eta gaztein, zaina zutarte, otan interesan. Zenbe pastore egoten izin den? Bueno, gu horro otan interesan, bi, Txabola bidaz, nire daulekuen, bi otan interesan gor. Arraban, esan otan gehiago pastorerik, gero bestaldean bai, atzera gana igirinan da, bai, hain igirinan gehiago. Hane egozean iguala bostortzi edo, sortzi edo, Txabola gehiago da, anotetzean. De gero osko aldetik bai, de gero bestaldean bai, Cementoko, Rofeko ingurun, handi, handean. Bai, gaur, ez dau, gorbei guztien, Txabola nola gaztea egiten dugune, joan da, ba, Txabolan, hemen alderdien, hemen zehan parte emetik, nahuak arren. Gaur beste para bat, edo hiru, ungo ere, osko guztien. Hane nagoen beste pastore,